Uraren helburuetako bat urmazen ibaien estuarioen mantenua eta hobekuntza da. Zer moduz daude gure ibaiak eta zer egiten da beraiek zaintzeko? Zer egiten da? Batik bat prebentzio lan garrantzitsu bat. Uren masak garbi mantentzeko lehen eta behin ba, uraren bitartez, Euskal Ur Agentziaren bitartez, isurketen baimenen erregimen bat. Orduan, ze baldintzetan baimengarria dan esaten dugu eta baimendua egiten da isurketa horrek. Hori alde batetik. Eta gero baitxe behar, azken urteetan diruza itzelak inbertu du dira, ba, sanamendu odibiltzailetan eta arastegiak sortzen. Horrek, erun gaitxune da, uren kalidade fisiko-kimiko oso on bat edukitzera, baina etorkizunera begire gure erronkie da kalitate biologiko ere hobetzea. Eta bide horretan dihardu. Uholdeak, segurazki, Euskadiko ingurumen arrisku handienak dira. Zein kudeaketa osatzen da beraiekin? Kudeaketa, hemen be aurre zaintza, denota behin, arrisku egoeran dagozan edo egoteko diren gune ekiditzen, hau da, geixak sortu ez, hori alde batetik, baina, dano dakigu modure, ba, azkenengo egun urtietan, ibai hartzetan asko eraiki da, eta, ba, betkoen beste lan garrantzitsu bat da, arrisku hori dauen lekuetan, ba, arriskuek gutxitzeko lanak aurrera egin. Eta hirugarren atal lez ba, aurre ikuspen sistema. Bai, eguraldixe, ze eguraldi jatorkun jakinan gainean, ba, gure erreken eta ibaien portaera zein izango den aurre ikusi, eta erakunde desberdinen artien koordinazio bat bultzatu, aldanik eta arrisku egoera